Ba, San Juan Baleontzia atzean ikusten dugun bezala nahiko aurreratuta dago. Oso altxata dago, bere egitura dana egina dago eta orain barruan lanean ari gera bere ba hiru pisu hoiek montatzen eta aldi berean gero badu beste lan batzu, ba masta prestatu behar dira, polea pilo bat, txirrikak eta bar, ez? Iritsiko daguna itsasontzia uretan egongo dala eta herrikitan gaude gainera, ze gogo handia daukagu itsasontziarekin nabigatzeko, ze orain baldin bada arkeologoen lanaren ondoren bigarren atala alegia eraikuntza, hirugarrena izango da nabigazioa. Eta gure asmoa izango da bere garaian bezala, duela 500 bat urte euskaldunek egiten zuten bezala, holako itsasontzi batekin, ba San Juanarekin gaur egun, ba Atlantikoaz, gure asmoa da Atlantikoaren beste aldera nabigatzea. Egitasmoa duela 5 urte hasi zen, eta hasi zen ba, zerotik, nolabait esatearren, eta ja 5 urte hauetan ba, taldea sendotu dugu, ontzigintza eskola sortzea lortu dugu, aprendiztegi izenekoa, nazioarteko eskola bat da, mundutik etortzen zaizkigu ikasleak, orain 18 ditugu, eta horrekin batera ere bai, ba, voluntaritza taldea onditu zaigu desente, gaur egun 400tik gorako taldea daukagu, bertakoak dira asko, gehienak, baina baita ere, hainbat herrialdeetatik etortzen zaizkigu voluntarioak. Gure asmoa ez da izan inoiz itsasontzi bat egitea, baizik eta itsasontzia erabiltzea historia eder bat ezagutarazteko. Alegia, guk hasi ginenean duela 22 urte eta hasi ginen hontan lanean konturatzen ginelako euskal gizarteak ez zuela behar bezala ezagutzen bere iragana. Euskal gizarteak ez zuen bat ere argi euskaldunak izan zirela, ba, puntako itsas teknologia garatu zuen herria. Eta hori da gure lanaren bidez erakutsi nahi duguna.